Hogeigarren kapitulua, zifra borobila, eta horren borobila izan zen ere Realaren porrota. Bai, esan gure eguna izan, segurazki, ilusioa hortzagoan, batez ere datorrena ikusita, baina beste behin ere, Realak, ez zuen bere helburua lortu. Bai. Gaurkoan, zenbait gai ezberdin ditugu jorratzeko, alde batetik nahi badozu Algerazi larun bateko partidakin, Jagoba Arrasatek gainezkatu zuen Imanol partidaren prestakuntzan edo batez ere jolasteko sistema horretan proposatu zuenian. Bai, eta ez zigun sorpresa zarrapatu, azkenean Mallorcaren aurka jolasten duzunean badakizu zerke espero dizun, eta Imanolek zuen jakin hori gestionatzen, ez? Azkenean pasaden urtean jada ikusi genuen finalerdian ezela partida erraza izango, eta larun batean oso motz geratu zen Reala. Lehenengo momentutik oso eroso igarri nuen Mallorca, Bai. eta momentu baten ere zuen Realak aurrera pauso hori eman, erosotasun hori apurtzeko, ez? Ez, baloiaren protagonismoa Realari eman zion, Realak bere partida planteatu zuan, baloiakin, eta lehenengo gola, Barreneren pase txar baten ondorioz etortzen da, non igual Barrenek zehose geixo edo behintzat, ez dakit, atzera pase bat ere egiteko aukera bazuan. Bi golak etortzen dira Realaren akatxelarrietatik, lehenengoa Barrenerena, pase hori debekatuta dago futbolean, ezin duzu leku horretatik erdira bota, eta gero bigarrena Remirok gehiago egin dezake dudari gabe. Oso gaizki jokatu zuen Realak, eta hori argi dago, denok ikusi genuen, baina, agian etxetik ezen igarri zuzitxena, ez? Adibidez. Bai, lehenengo minututik, bere izena hasierako Markagailuan, izenatu zuenetik txistuak entzun genituen, eta gai honen inguruan nik behintzat haserrea ulertzen dut, baina ez dut partekatzen. Nik ere ez. Nik uste dut bere hitzak ez direla egokiak, eta esan nahi izan zuena modu txar batean edo hobeto esan zitekela, baina eske ez dut ulertzen lehenengo minututik horrelako jokalari bati pitatzea edo txistukatzea. Azkenean nik uste dut berak esan zuela Realak bera fitxatu zuenean saldu ziona esan zuen. Azkenean Realaren politika eta filosofia azkenengo urtietan kanpotarrekin hori izan da, ez? Hori da, eta hori ez du eskuratzen Realak. Bai, etorkizuna duen jokalari bat erostia, jarraipena ematia bere progresioari, eta ondoren saltzia, ez? Ikusi dugu Odegarrekin, ikusi dugu Sadikekin ez. Sadikekin ez, baina Sadikena ere inbertzio handi izan zen. Ez dakit, azkenean hori izan da. Eta Realak, eta zaletuok, zuzitxeri konpromisua eskatu behar diogu Realeko elastika jantzten duan bitxartean, eta momentuz alegina itxen ari dela nik uste, ez? Bai, partidan zehar haserrea egon zen zuzitxekin, eta partidaren ostean Imanolekin. Gainera, partida hasi baino lehen edo partidan bertan, Kopek berri bat atera zuen, esan ez Imanolek Realean jarraituko duela urrengo urtean, eta igandean Mateo Moretok konfirmatu zuen berri hori, esan ez, oraindik ez dagoela ehunean erabaki bat hartuta, baina Imanol paper garrantzitsu bat ari dela izaten urteko plantilla edo taldea diseinatzen Bretosekin batera. Orduan, hor berriz ere debate irekitzen da, Realaren datuak ez dira honak. Denboraldia amaitu arte, ez daola ezer sinatuta ongo, baina bai, zuk uste baietz? Nik uste dut urrengoko asteetan sinatu behar dela, bestela sinatu edo erabaki bat hartu, bai, ze ezin zara heldu ekainera adibidez edo maiatza bukaerara denboraldia amaitzen den egunera, eta oraindik ez izan ziur entrenatzaile bat izango duzula urrengo urterako edo ez? Argi dagoena da, udakora, udari begira dauzen etxeko lanak inin behar diala, ze ikusi dugu
neguko merkatuan segertaudan, ba, adibidez, Betisek Realak bezala lehenengo buelta nahiko txarrain zuan, eta ikusi dugu errefortzu horiekin non dagoan oin, ez? Championseko postuetan. Orduan, bazdakit, zeo zein beharko du Realak udari begira, eta ikusiko dugu Imanolen eskutik joango dan Reala, ala ez? A ber, gubiok nahiko Imanolistak gara, baina egia esan, eskuartean daukagun datuak ez dute asko defendatzen Imanolen jarraipena. Lehenik eta behin, Reala urtebete baino gehiago doa partida bati buelta eman gabe, azkeneko urtean galtzen hasi den 25 partidetan, partida horien 184an galtzen amaitu du. Eske zifra oso altua da. Zifra hau, Samu Valkarzelek eman zuen larumatean bertan, eta asko esaten du. Asko esaten du, Realak azken urtean izan duen arazoetaz batez ere. Bai, batez ere, bigarren zati izan esperantza horrekin ateratzen zarelako, eta lehenengo jokaldian Mallorcaren gola etortzen dalako, ez? Orduan honekin ezin dozu askorik egin. Gero, Oskarson sartzen da zelaira, eta Oiartzabal mantentzia erabakitzen du. Nik uste nuan, aldaketa horretan, segurazki Sergio Gómez jarriko zala zelai erdi izan, baina ez, bandan utzi zuan, eta ikusi genuen, ba hori, aurrian lau jokalari genitula, Kubo, Oiartzabal, Oskarson eta Sergio Gómez. Bai, Oiartzabal nahiko jauste zen zelai erdira, baina ez zuen bere lekua aurkitu. Mallorca ondo ari zelako defendatzen, lehenik eta behin, hiru zentral oso handi eta altu zituelako, eta bestetik, 5-4 bat hori oso... bai, gainera... Oso zaila zelako, apurtzeko. Gainera, aurrean dakasun defentsa ikusita, Realak ez dakitzen bat erdiraketa inzitsuan, baina ustot izan zala denboraldiko kopuru handixena. Eta, ez du zentzurik. Horrela ezin duzu rematatu baloi bat. Eta, horri helduta, beste datu bat daukagu, zeinek esaten duen, Realak Reala dela utxean gehien amaitu duen taldea. Hau da, golik sartu gabe, ligako partida gehien amaitu duen taldea. 14 partida. 14 partida eta soilik 5 liga handienetan 3 talde daude datu txarragoekin. 5 liga handienetan, Bai, gol falta behar dela nabaria da. Baina, azte burutik eta, alde batetik, partidatik salba dezakegun edo nabarmendu dezakegun gauza bakarra, Jon Martinen partida izan zen. Bai, eta hori, bi goletan zerbait gehiago egin alzuela, baina hala ere partida bikaina. Batez ere bigarren guan, ikusten dugu nola bere posizioa galtzen duan, eta zulo hori usten duan, Sergi Darderek, autopista bat. Gero Remirok egia da, golian zozer geixo alduala hain, baina, Remiro denboraldi honetan pixkat hor gora beratxua izaten ari da, ez? Partida batzuetan, partida salbatzea izu, eta beste batzuetan, ez da guk segertatzen zaion. Bai, eta Jon Martinena berreskuratuz, 11 duelu aereotatik, 11 irabazi zituen, guztiak 100, eta 9 despeje egin zituen. Bai, 2 atera, bata... Eta ia gola sortu zuen. Bai, Greifek gelditzu zuen baloi hori. Bai, datu oso ona dira, batez ere 18 urteko defentsa batentzat, minuturik ez dituena izan aurten, esen partida erreza izan berarentzat, baina... Hobetzeko margina badau, Jon Martinen kasuan, baina zentral oso on bat. Nik uste dut etorkizunerako... Bai, oso garantzitsua izan. Hor dagoela, eta azkenik... Horrena horretin egozu aldo gau ipatu, gure, Europan lehian dauzen taldeetatik, Mallorcak bakarrik irabazi zuela, ze bai Getafe, bai Rayo, eta bai Celtak galdu zuten. Bai, atzo aletik favore handia egin zigun San Mamesen, eta, horrekin geratu behar gara, gure esku zegoen 44 puntura iristea eta Betis 4 puntutara izatea. Bai, 7. postuetan finkotzia, batez ere. Baina esen izan posible, eta orain bai, azkenik, asteburuko beste berri ona, oso ona. Bai, eta batez ere oin denboraldia amaierara iristen gauzela, Sanseren papera, aipatu behar dugu, ze atzo, bere bigarren garaipena segidan lortu zuan, kasu honetan Andorraren kontra,
Eta beste behin ere, betikoak protagonista izan da. Bai Beitia, bai Goti, bai Mariezkurrena, osea... Bai, Sansonek itxura nahiko ona du. bai, eta batez ere bost partida irabazi gabe egon ostean, Bai. berriz ere bi garaipen jarraian lortzea, 6 puntu laugarren postu hori berreskuratzea, eta, claro, a ber, hemen ere aipatu behar da, Bai, lehenengo kontuan taldearekin hartu joaten diren hori da. jokalari horiek izateak asko ematen diola Sergio Franciscori, eta atzo ikusi genuen hori. Bai, ez? batez ere bi astietan edo hiru astietan Mariazkurrena galdu badozu, Koti galdu badozu eta Martxak galdu badozu, azkenian zulo hori nahiko handixa da Sanseren kasuan. Baina, bueno, momentu honetan, laugarren sailkatua dago. Bai, laugarren postuan, ez? Bai. 51 punturekin, Eta hirugarrenaz gimnastik dixe, baina berdinduta dauz puntuetan. bai, Orduan, kasu honetan, Primera RF-ko kasuan lehenengo sailkatua zuzenian igotzen da bigarren mailara, eta 2 eta 5. postuen artean dauzen taldiak, play-offa dau. Bai. Kasu honetan, noren kontra izango litzateke? orain momentuan Sansek Antekeraren aurka jokatuko zuen finalerdia, eta gero finala ikusi beharko zen beste taldeko, edo beste grupoko, lau taldeen artean egongo zen lehia hori. Malagara bideiatu beharko dugu. Aber egia dan, aber sortea daukagun, eta aber Sergio Franciscoren taldeak lan eta dinamika honekin jarraitzen duen denboraldi amaierar arte, gu segurazki oso adi egongo gara, ez? Bai, partida honetatik nabarmentzeko Gotiren pasia bigarren golerako, Mikel ona, Rodríguezen golerako, delikatesen bat da. Bai, bai, bai. Eta gero, sorte txarrerako, txartel gorrixa ikusi zuan Gotik, gisa esan da eta errepikapena ikusita nahiko argisa da, Bai, txartela gorrixa. ez dut ikusi jokaldia, baina hurrengo astean ez da egongo Lugoren aurka, Lugo descenso postuetan dago orain momentuan. Bai, ikusi dut aplikazio batian, eta ordenagailuaren kalkuluak diote, Sansek 10 puntu gehixo lortuko dituela, eta orduan, playoffeko postu horietan egongo dala. Orduan ikusiko dugu hori gertatzen da. Nik uste du bat.